Gaurko honetan, Booktuber lehiaketarako bideo bat egiten ari naiz, eta bertan Watchondar liburua kritikatu egingo dut. Liburuak James Austenek idatzi zuen, ingelesez, baina 2014 urtean, denon artean argitaletxeak euskaraz argitaratu zuen. Vale. Liburu hau 1800 eta 1900 urteen artean kokatuta dago. Zer gertatzen da, urte hauetan zehar, Watson andereak, bere bizitza guztia, bere izekorekin bizitzen egon da, baina egun batean bere izekok etxetik botatzen du. Botatzen dionean, bere etxera itzuli egiten da, eta bertan bere arreba eta bere neba eskonduta daude. Beraz, mespentsatuta dago bere neba zein arrebengandik. Honek bere eskontze beharrara eramaten du, hau da, gizon batez bizitzea. Hemen ikus daiteke nola urte horietan emakumea mespentsatuta zegoen, hau da, gizon bat behar zuen bizitzeko. Eta liburu hau, oso berezia da, ez duelako bukaerarik, hau da, James Austen idazten ari zela hil egin zen. Beraz, niri liburu hau ez zait asko gustatu, oso zaila delako irakurtzearekin eta bere hizkera oso astuna delako, baina hala ere asko gustatu zain nola James Austenek kritikatu egin duen gizarte matxista hori. Hala, agur?